Su argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Su argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean bihar izan senti nahi dut kantu hau abestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz elkarrekin amesten, handi bat zer izango garen, hemen edoan. Zu argitan. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz elkarrekin amesten, handi bat zer izango garen, hemen edoan. Menua urte betetzeak kantuak proiektuak herriko agenda eguraldia kultura asmakizunak eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, ongi etorri berriro irratsaioetara. Prest zaudete az gaitezen ba. Gaur urtarrilak 15 lehen hezkuntzako 2. mailako B taldeko ikasleek arituko gara mikrofonaren bestaldean. Hemen mikrofonaren beste aldean jaula eta nire gaude aurkezlen lanetan. Az gaitezen, hemen daude lehenengo partaideak. Nortzuk zarete? Gu Roia eta Uiam gara. Eta zer dakargizue gaurkoan? Gaurkoan, ostiralerako eta astebururako iragarrita dagoen eguraldiari buruz hitz egitera gatoz. Aurrera ba, nahi duzuenean. Aste osoan bezala hotzetik jarraituko dugu. Ostiral honetan gutxieneko temperaturak 2 gradutakoa izango dira eta maximoak 13 gradutakoa. Asteburuan larunbatean ere temperatura minimoa 2 gradutakoa izango da eta maximoa 14. Igandea temperatura minimoa zertxobait igoko dute 5 gradutakoa izango baitira eta maximoak bere horretan jarraituko du 14 gradutan.
Eskerrik asko, urrengo parteak prest aurrera. Zuok nortzuk zarete? Gu Shirley eta Milan gara. Eta zer ekarri diguzue gaur? Guk bihar bazkaltzeko izango dugun, menua komentatuko dugu. Lehenengo platera azalorea pataterekin izango da, eta bigarrena izokina labean. Postre bezala jogurta egongo da. Honegin guztioi. Ze ondo, eskerrik asko! Hemen ditugu urrengo partaideak ere, nortzuk zarete? Gu Mohamed Amin eta Hamza gara. Zer ekarri duzue zuek? Gu osteralean honetan jai eguna oskatuko dugula. Gogoraraztera etorri gara. San Anton eguna oskatuko da Elgoibarren. Beraz ez da eskolarik egongo, baina beste ekintza batzuk egiteko aukera izango dugu. 11:30 ordubietara eta 4:30 7:30 umentzako parkea egongo da Kalengoen plaza eta Aitagirre plazan. Euria egingo balu Sigman. 5:30 Erraldoi Burundi eta zezinkletan jale jira herriko dulzaineroekin. 7:00 mina ikuskizuna arte dramaren eskutik herriko antzokian sarreren salmenta bere webgunean edota lehiatilan. Ez galdu aukera eta ondo pasa. Ze ondo! Hemen urrengo esatariak ere, zeintzuk zarete? Gu Gorka eta Julen gara. Eta zuok zer ekarri diguzue gaur? Guk gure entzuleen gozamenerako bertso bat abestuko dugu. Nahi duzuenean. Oporra joan zaizkigu, azkar pasa dira, indar nahiko hartuta berriz bueltan gara. Urrengo oporrak noiz ara begirada, pentsatu ordurako, ai, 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 iritsi daudara. Zein ondo egin duzuen? Zu, zein, zara? Ni amets naiz. Osea, ni garitz naiz. Eta zer ekarri diguzu? Txiste pare bat. Oso ondo, goazen barre pizkat egitera. Zer esaten dio jaguar batek beste jaguar bati? How are you? Seme batek bere aitari, aita termometroa jaitsi da eginda. Asko, galdetzen dio aita. Bai, 10 metro. Leihotik behera erori da. Eta? Ja, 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 ja. Prest urrengo esatariak? Bai, noski, gu Jon eta Aron gara eta ezetz asmatu tarte aurkeztuko dugu. Aste honetako asmakizunak aurretik azkenengo irratsaioa irabazleak zen izan diren komentatuko dugu. LH bat 2 LH 2Bko endika. LH lau bozeiko, LH lau ako irati. Zorionak! Orain adi aste honetako asmakizunekin goaz eta LH bat 2 eta 3. Balio du jateko, balio du ukitzeko eta txalo egiteko eta nola ez horriak pasatzeko. Zer da? Beste behin errepikatuko dut. Balio du jateko, balio du ukitzeko eta txalo egiteko eta nola ez horriak pasatzeko. Zer da? LH lau bozeiko asmakizuna. Bata besteen gainean, hor daude, zure gorputza musuka, bata besteen gainean. Zer da? Beste behin errepikatuko dizuet. Bata besteen gainean,
hor daude, zure gorputza musuka. Bata besteen gainean. Zer da? Primerean, eskerrik asko, asmakizunekin gabiltzala Agenda 30ko asmakizun berdeari dagokionez aldaketatxo bat egon da. Urrengo asteerako izan beharrean erantzuteko azken eguna bihar urtarriak 16 izango da. Hemen ditugu azkenengo partaideak. Nortzuk zarete? Gu Mikel, Maialen eta Isabela gara, guk urtebetetzen tartea hartu dugu. Lehenik eta behin Gabonetako oporretan bete dituztenak. Hau da, abenduaren 23tik urtarriaren 22 bitartekoak aipatuko ditugu. HH3ko Hauz Ben Berraj, HH3bko Alias Atxaboun eta Laia Alkorta. HH3deko Laian Matouk eta Yasin Mouabi. HH4ko Ana Iturri Castilla. HH5bko Ana Gabriela Oprizan. LH1ako Emanuel Ebogue. LH2beko Andrea Pilar Lorenzo. LH3ako Aaron Boutar, LH3beko Alian Fernandez, Israel Zerouli eta Zoargi Oyarzaba, LH4ako Salat El Hachmil, LH4beko Mohamed Amin Moad Toukil, LH5ako Aymar Cuesta, LH5beko Valentina Silva de Meneses, LH6ako Amin Karsisa. Espero dugu ondo pasa izan da. Eta orain guazen aste honetako urtebetetzekin. Zorionak, HH2ko Raiza Zafor, HH5ko Aimitiare, LH2deko Alba Ramos, LH3ako Paule Martínez eta LH4beko Isabela Manzano. Ondo pasa! Aritu zarete guztiok. Eskerik asko bai bosgorailuen beste aldean zaudeten guztioi. Gu entzutea tarte bat hartzagaitik. Aldegin baino lehen, hilabete honetako kantua zein den jakinaraziko dizuegu. Loretxoa, berarekin uzten zaituztegu. Mendian, larrartean, aurkitzen da loretxo bat. Aurrian, umetxo bat, loretxoari begira. Loreak esan nahi dio, umetxo askanazazu. Jaio naiz libre izateko, ta ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik. Arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu.